Egunon eta ongi etorri. Egoitz Tolosa naiz, Araba Esiko urologia zerbitzuko urologoa. Bideo honen helburua gizonezkoen gernu inkontinentziari buruz hitz egitea da. Bere diagnostiko eta tratamentua ahalik eta erarik errazenean zuei azaltzeko. Gernu inkontinentzia gero eta gehiago ikusten dugun gaixotasun bat da. Gizonezkoetan, askotan adinarekin lotua dago, gero eta urte gehiago bizi gara, eta urte hauek ahalik eta hobekien bizi nahi ditugu. Horregatik, gero eta gehiago joaten gara, hau konsultatzera urologoarengana. Gizonezkoaren gernu inkontinentzia, puxikaren arazoekin, prostataren sintomekin lotuta egon daiteke. Baina batzuetan, arazoa gernua lotzen duen esfinterrean dago. Esfinterra, gernuak ihes ez egiteko daukagun giltza dela esan genezake. Esfinter hori, askotan edo batzuetan, ebakuntza kirurgiko baten ondoren kaltetua gertatu daiteke eta horrek gernu inkontinentzia sortu lezake. Gure konsultara iristen zaretenean, urologoak galdera batzuk egingo dizkizue gernu galera hori zenbatekoa den jakiteko. Behar bada arraro xamarra gertatu liteke, baina urologoak eguneroko bat eramatea eskatuko dizuete. Eguneroko horretan, apuntatuko dugu zenbat bider joaten garen komunera, zenbat ur edo zenbat likido edan dugun egun horretan, eta zenbat xixa egin dugun. Galerak edo gernu galerak ditugulako konpresaren bat erabiltzen badugu, konpresa horiek pixatzeko eskatuko dizuegu baita ere. Konpresa horiek eguneroko pisuekin, sukaldean erabiltzen ditugun pisuekin adibidez, pixatu ditzakegu, erabili aurretik eta erabili ondoren. Horrela, jakin dezakegu egunean zehar zenbat gernuk egiten digun ihes. Hau garrantzitsua da oso, zeren gernu galeraren kantitatearen arabera tratamentu bat edo bestea egin dezakegu, eta oso garrantzitsua da tratamentu egokia ematea egoera bakoitzari. Galdera hauez gain, beste azterketa batzuk ere egingo ditugu. Ohiko, odol eta gernuko analitikak eta beste froga batzuk. Froga horien barnean, ohikoak dira flujometria bat egitea. Flujometria hemen konsultan daukagun komun berezi batean txixa egitea da. Komun horrek erregistro bat egiten du, txixa hori zenbat indarrekin eta zenbat kantitate egiten dugun jakiteko. Beste froga ohiko bat izaten da, zistoskopia bat egitea. Froga hau ingresatu gabe egiten dugu, konsultan. Anestesia lokala daraman gel bat jartzen dugu lehenengo, eta kamera bigun bat sartzen dugu uretran barrena, esfinter hori nola dagoen ikusteko eta puxika barrendik ikusteko. Momentuan bertan, ikusten dugu arazorik dagoen edo ez, eta eman dezakegu azalpena. Askotan, hirugarren azterketa bat ere beharrezkoa izan daiteke. Hau azterketa urodinamikoa da. Azterketa honen bidez, puxikaren eta esfinter horren funtzionamentuari buruzko datuak jasotzen ditugu. Azterketa horretan, sensore batzuk dituen sonda fin bat sartzen dugu puxikan, eta puxika eta esfinterrak puxika betetzerakoan eta hustutzerakoan nola funtzionatzen duten esaten digu. Horrela, jakin dezakegu arazoa non dagoen eta zenbatekoa den. Behin arazoa nolakoa den dakigunean eta galerak kuantifikatu ditugunean, tratamentuari buruz hitz egiten dugu. Galera hauek txikiak badira, behar bada nahikoa izan liteke zoru pelbikoko giharreak errehabilitatuta. Horretarako gure unitatean konsulta bat daukagu non giharre horiek indartzeko zer ariketa egin daitezkeen azaltzen dizuegun. Gernu inkontinentzia handiagoa denean, ertaina denean, askotan ebakuntza kirurgiko baten ondorio izaten da. Adibidez, minbiziagatik prostata kendu behar dugunean. Inkontinentzia hau tratatzeko era ezberdinak daude. Kasu bakoitzaren arabera eta paziente bakoitzaren arabera aukeratzen dugu erarik egokiena
eta ze ebakuntza egingo dugun. Galerak ertainak direnean, bi eratako tratamentu kirurgikoak dauzkagu. Kasu bakoitzean eta paziente bakoitzaren arabera, berarentzat egokiena dena aukeratzen saiatuko gara. Lehenengo ebakuntza, edo lehenengo aukera, maila kirurgiko bat ipintzea da. Maila hau material sintetikoz egina dago, eta bere xedea kaltetuta dagoen esfinter hori eustea da. Zoru pelbikoan kokatzen dugu, esfinter hori presio apur bat eginez, txisak ihes egin ez dezan. Orokorrean, edo gehienetan, ebakuntza kirurgiko hau gerritik berako anestesiarekin egiten dugu. Egun bat, orokorrean egun bat, egoten zarete gurekin ingresatuta, eta ondorenean alta ematen dizuegu. Ebakuntza kirurgiko guztiak bezala, bere arriskuak ditu, infekzio arriskuak, edota ebakuntzarekin berarekin lotutako arriskuak, baina kaso gutxienetan azaltzen dira komplikazio hauek, eta orokorrean teknika segurua da. Bigarren aukera, baita ere galerak ertainak direnean, almohadila moduko bat kokatzea da. Maila kokatzen dugun bezala, almohadilak xede bera du. Kaltetuta dagoen esfinterra eusteko konpresioa egitea. Kasu honetan ere, ebakuntza anestesia gerritik bera jarrita egiten dugu. Baina ezberdintasun bat dauka mailarekin. Maila behin jarrita mugiezina den bitartean, almohadila erregulatu daiteke. Hau, era ambulatorioan egiten dugu, pazientearen beharren arabera. Tratamenduaren ondoren ikusten badugu galera pixkat edo galeraren batzuk geratu dilera, gerora konsultan erregulatu dezakegu almohadila horren presioa. Almohadila horrek balbula bat baitarama azalaren azpian kokatzen duguna eta konsultan bete edo hustu dezakeguna pazientearen beharren arabera. Kasurik muturrekoenean, galera hauek handiak direnean eta bizikalitatea txarra denean, hirugarren aukera bat dago gaixotasun hori edo egoera hori tratatzeko. Horretarako protesi bat ipintzen dugu, eraztun moduko protesi bat, esfinter artifizial bat esateko. Esfinter artifizial honen xedea da, kaltetuta dagoen esfinterraren lana egitea. Eraztun hidrauliko bat da, eta uretraren inguruan kokatzen dugu, estutu eta uretra itxita mantendu dezan. Horrela, esfinter artifizial hau itxita egoten da, txisa gurea daukagun arte. Eta txisa egin behar dugunean, botoi bat dauka guk aktibatu eta irekitzeko. Ondorenean, automatikoki berriz ere esfinter hori itxi egingo da, gernuak ihes egin ez dezan. Tratamentu hau ere, gerritik beherako anestesiarekin egiten dugu, bere zainketak behar ditu, eta ingresatuta egon zareten bitartean, azalduko badizuegu ere, ondorenean, bai konsultan eta bai emango dizkizuegun paperetan azaltzen dizuegu nola erabili esfinter hau. Bideo honetan tratamentu ezberdinez eta dispositibo eta esfinter eta tramankulu ezberdin asko hitz egin badugu ere, urologiako konsultara lasai etorri zaitezkete, zeren kasu bakoitzak behar duen arreta jasoko du, behar dituen froga guztiak egingo dizkigu kasu bakoitzari, oso garrantzitsua baita kasu bakoitzean beharrezkoa den eta kasu bakoitzak behar duen tratamentua jartzea. Horretarako baliabide guztiak ditugu eta gure esku dagoen guztia egingo dugu zuen arazoa konpontzeko eta tratamenturik egokina emateko.